epigenetika, gure zelulak eta gu harremana izateko era emozio gomendia. Horrea iritsi dira, zientzilari pila bat. Hola, buru ezagunenetakoa momentuz Bruce Lipton da, jarri internetan, eta ikusi gozu ze informazio pila dakan, epigenetikaz aiga, nion ez zertako balio, babitu. Atz hontan, halako batin, mina hartu dut. Edo ez du ongi funtzionatzen, edo bado zerbait ez dakit, zerbait ez du ongi atz hontan. Eta nik berdut nire zeregineako, makinan idazteko dela, edo musika jotzeko dela, edo berduteneako, bai? Atz honta zaino, ze adibide bat jartzeko. Zer da egin genezakena? Batetikan, ikusi, somatizazio, ze informazio dakarren, atzonek ez, konpasioa, kariñoa, bai, horretu. Kariño kontua da, ezkerra da, ni matxatua sentitzena nola bai, doi izango ditzake somatizazioa. Nio epigenetikai da, okionez, planteamendua da, atzonekin edo bertan dauden zelulekin hitz egin. Hitz egin, ez hitz egin burutikan, apa, oan bihatzai behira noz, ez dakit zegine, ez, burutik ezin, inkontzientetik, bihotzetik. Nola, sago adibide bat, hartu, begiak itxi, arnasa hartu, altzun egoera, edo lasaiena, edo goxoena, sortu barruan. Eta atz lodila inguratu, beste eskuekin goxo-goxo, gustua sentitu dadila, eta eskerrak ematen hasi. Atz lodiai, eskerrik asko, okei zeinua erkitzen zulako. Hasieran, ez da gizte, aste egun den, ez da nola zauden. Eta aginak kostako zaizu. Bino zure burua matxe bazu, hor da gehiago matxatuko zula, beste eskuakin biltze hutsakin ja, ze ongi. Segi hor, ze ongi sentitzen za ez, atzeko zelulak zure ongi sentitzioi jasotzen nahi dira. Hoi hola da, zuregan daude, zu energia batza, Eskerrik asko zuelana bikain ikentzulako, eskerrik asko hor zaudelako, eskerrik asko oso politia zalako, eskerrik asko okurritzen zaizu guzien, eskerrak eman, zertik maitasuni jarko zalako. Eskerrak ematia da maitasuni jartzeko era azkarrenetako bat. Eskerrik asko, eta venga, animok eman, venga, badakit altzuna ikentzula. Okurritzen zaizuna, ez tegiz zertako erabiltzen zuen, jakin, berko nuke. Eskerrik asko ikentzuna, zuk altzunokin ikentzulako, horren ezin ditu gehiago eskatu. Eskatuko dizutena zuri atz matxia, nekin pazientzia egitzea ze batzutan exigentik egianaz. Batzutan gehiagi ez duten zaioz, horren barkatu. Barkamena da baita ere, maitasuni jartzeko era azkarra. Naita sentituta, oroitu sentituta jartzen dira harremanetan. Nire esperientzian, holako gauza kuriosu hau ginta, epigenetikai esker, adibidez musikariak bikain jotzen dute. Atzak ikentzun edo sortzen zuen arazua, arazo fisikoki, agian nota bat etzola belekuan edo etzola berbezala jotzen, atzakin itzeinta, ongi jotzen du, estudiatu berri gabe, hau da musikon kasun. Eta bestela bizitza normalan kasun, gertaiteke mina, akatze pasa zait, ez dut kolpeik hartu, badia batzutan minak ez kolpeik gabe. Ohartzen bazazeren kariñoa, berze pasa, pixkat sentitzen batzu, normalki somatizazioen kentzen da, epigenetikare erabili zenezake, gainak gehiago goxatzeko, eta gainazu maitasuni jartzeko. Eta aurrea, eguneak handik beste ordo batzu bat joa, aprobetxatu.